Bai, atzerakada demokratikoa ematen ari den testu inguru honetan, tokatzen zaigu aurten aberrieguna ospatzea. Atzerakada demokratikoa, nun agian agerien Katalunian bizitzen ari gara, 145aren aplikazioa eman denetik. Hala ere, esan behar dugu, Kataluniakoa guretzat izeberraren punta besterik ez dela, zen eta ez da soli Katalunia, eta ez da soli 145aren aplikazioa. Ikusten ari gara, gertatzen ari dena atzerapen hau, atzerakada hau, Euskal Herrirako ere badela, eta 145aretik aratago ere badijoala. Azken finean, azken urtetan ikusten ari gara nola, zalantzan, ero eta jartzen dira, amarkadetan irabazteako eskubide politiko eta sozialak. Ikusten ari gara nola, estatuan dauden nazio desberdinen, rekonozimendua ere zalantzan jartzen da, eta lortutakoa ere atzera bueltan dijoan. Ero eta baita eskubide sozialak nola zalantzan jartzen dira, hor daukagu ikustea besterik ez, pentsioen inguruan azken asteetan ikusten dugun afera. Zentzu horretan, uste dugu, EH Bildu bezala deialdi bat egiten dugula eragile politiko, sozial eta gizarteari oro daukaguna defendatzeko, zalantzarik gabe defendatu behar dugu daukaguna, baina defentsiba ikuspuntu utzean ezin gaitezke gelditu. Uste dugu aurrera pausoak eman behar ditugula, uste dugu gure dagokiguna, bai sozialki eta bai politikoki dagokiguna defendatzeko aukera bakarra aurrera pausoak ematea dela, uste dugu soilik askatasunaren defentsa perspektiba berri bat egin dezakegula, eta zentzu horretan uste dugu Euskal Errepublika sortuaz bermatu dezakegula orain arte lortu duguna eta herri bezala eta gizarte bezala dauzkagun eskubideak. Beraz, defendatzea bai, baina aurrera pausoak emanez eta zalantzarik gabe Euskal Errepublika sortuaz egin dezakegula soilik.